Ui, zer gertatzen da hemen? Barkatu gazte, balduzu pezetarik. Ui, Zaskun, gaur egun ez dira pesetak erabiltzen. Horiek zure garaikoak dira. Nola dakizuen nire izena? Zure izena, Izaskun, gu potxeta lotx gara eta zuek Izaskun eta Xabizaun. Zer gertatzen da hemen? Sentitzen dut, Andere, baina nire izena Xabier da. Xabier Zunzunege. Andere? Aizu, 2026an gaude, Xabizaun eguneratu beharra duzu. 2026a? Baizera, hau 1958 urtea da? Ay, ama, Lotx, funtziona todo! Funtziona todo! Ai, Lotx, orain wifi pasaitza behar dugu gure garaira bueltatzeko jendeari berri hau eman behar diogu! Sentitzen dut, mea, hemen ez daukagu horrelakorik, ez dakiz zertaz ari zaretan. Zer? Eta nola itzuliko gara orduan gure garaira internet gabe?